Egi, zite zumen Goenkalen egon beharrean. Bueno, Goenkalen egoten, hau, gune beti ez dietan egon beharko. Ta goizetan, da. Tarteka. Hori de politena. Puxka bat ebendi, beste puxka bat hortik. Danetare egitea. Hauek zu egin dituzu? Bai. Harriak, bai? Bai. Gauza xume bat, baina geuk egina. Beraz, bizitza guztia beti harriaren inguruan, ez? Harria altxa, harria moldatu, harria landu. Bai, ia 40 urte harriak altxatzen. Erakostaldietan, lehiaketan, rekorraleginetan, ia 40 urte. Eta, bueno, osasunak eta laguntzen baldin bai, eta urteak bizitzak ematen badizkit, oraindik ere jarraitzeko ilusioakin. Eta bestela, lantzean da eskulturak egiten da baita ere. Baita ere. Tartea bilatzea dek, kuestioa, pixko bat. Iñaki, hemen eharkia daude, baina hotza egiten du. Hozpitxa, barrua sartuko da? Hotzak entzeko, bazauzket 3-4 modu. Bai? Bai, gizona. Eta bat erresa, bestea zailtxoa eta aukeran jarriko diat. Ba, ni erresena. Nahi bade patxeran trabesko bat hartut hotzak entzen dek. Badiat beste bat oandiken hori baino seguruagoa. Bai? Bazen, frotiko jo. Bazen barrua. Beorka! Xop! Beora! Hori, osongi. Erresa? Ba, oso erresa. Hau da dana? Gaina japoniar teknikak ikasodek. Ba, bai. Ustaxoa izango eketa. Polik. Ene bada. Ongi. Earki, bizkarra ezkiak gara honeko. Ba, mazuzko ondioak, nahi bai probatu eta... ikusi ditu, Vale. Peru-Reena muuten paransi vielä viime viikolla halussa. Finlandiatik etortzen zitzaizkizun reportajea egitea. Bai, bueno, behar bada harria erabiltze horrek harridura sortzei beste kulturetan, eta goratzen hau noiz izan zen gainera reportaio egin dela 20 pare bat urte odola izan nuan. Eta bai... Munduan bakarra zara, eta bakarra izaten jarraizu, harriak altxatzaren kontua. Euskal Herrian harriak egiten duguna, beste inon ez tek egiten. Alferrik dela. Perurena bakarra da munduan. Ea ze finlandiarrak egiten duen hau. Baina Iñaki Perurena harri jasotzailea baino zerbait gehiago da. Aktorea, poeta, harakina, enbaxadorea, eskultorea, plazagizon peto-petoa. Ez du giluestuko didan amanunmerik eguzkiaren azpian jaio. Zer nahi duk? Aizu, Iñaki, indartsuaren irudia zure zaizu asko gustatzen, ez? Esaldi hura, que no soy forzudo, mitiko hura, gaina pixata aserre xabar botatzen una. Funciona lo de forzudo, ez? Bai, nire azentu holako izango denoski. A ber, forzudo izatea gauza politia duk. Baina bazidurik, forzudo hitz horrek, nola baiteko beste gauza guztiak ja itzalean hartzen dituela. Fortzudo baldin bai ez aiz izan beste gauza batzuk, ez? Perurenarentzat plaza kutxun eta maitagarria zen Anoetako belodromoa. Bereziki Euskadiko 6 orduak jokatzen zirenean.